8:48 bihar jokatuko dute Lauterdiko San Fermin torneoko final handia, Jokin Altunak eta Unai Lasok eta Jokin Altunak. Nafarroa arenan izango da finala eta aspaldiko partez, bi pilotari hauek Lauterdiko San Fermin torneoko finalean elkarren aurka izango dira. Gaur egungo klasikoa da, gaur egungo profesionalen kuadroan dauden bi pilotari honenak dira, inolako zalantzari gabe, Altuna eta Laso, eta hementxe daukagu finala ate joka bihar goizeko 11:00 aurrera izango baita. Hori gogoratu dezagun, batetik Jokin Altunak Javi Zabalari irabazi ziola Donostiako Atano 3. pilotalekuan finalerdia, eta bestetik berriz Unai Lasok Jon Ander Peñari baita ere Donostiako Atano 3. pilotalekuan. Bi izar, bi pilotari handi, eta sasoi betean iristen direnak esango nuke. Ikusi besterik ez dago ze emaitza izan dituzten azken bolada honetan, batetik Jokin Altunak 22 irabazi zion Peio Etxeberria egungo Lauterdiko txapeldunari mungian, ondoren Javi Zabalari ere irabazi egin zion, eta gainera naiz eta azken unean Logroñoko aurrelariak estutu egin zuen amezketakoa etzen kikildu eta 22 heltzea lortu zuen. Bestetik Unai Lasori apur bat gehiago kostazitzaion Jakari irabaztea, Peñari emaitzari dagokionez erraz irabazi zion 22-6, eta orain finalean aipatu dugu moduan elkarren aurka izango dira. Final irekia ikusten da, baina non egongo da pilotari bakoitzaren gakoa, non egingo dute min. Nik uste Unai Lasok erasokor jokatu behar duela, eta ahalik eta gehien Jokin Altunari oinetara jokatu behar diola. Oinetara jokatzen badio erasokor eta erabakitasunez aritzen bada Unai Laso, asko edukiko du irabazita. Asko. Jokin Altunak berriz joko taktikoa egin beharko du. Behar bada ez hainbeste abiadurarekin bai noski min egin, baina ez hainbeste oinetara jokatuz eta baizik eta gehiago txokoan, zabalean mugitu egin behar du Unai Laso, eta horrekin azkenerako abagunea edukiko du Jokinek, tantoa lantzen badaki, pazientzia badauka tantoa lantzerako garaian amezketako aurrelariak, eta hori egin beharra dauka. Errematean, biak ala biak aspaldian ez ditugu, egia da distiratxu ikusi, beste baliabide batzuk erabili behar izan dituzte tantoak egiteko, eta aipagarria, eta bihar nik uste honek ere Jokin Altunari kezka sortuko diola puntu batean, izan ere aurrekoan Unai Lasok asko aldatu zuen sakea, pentsa Ormabikoarekin ere sakatu zuen. Unai Lasori ez genion sekula ikusi, baina ez sakearekin eta ez piloteoan zehar ere. Piloteoan zehar ere Unai Laso oso pilotari zuzena da gehienetan, anguloak oso ongi bilatzen ditu ezkerrarekin eta, baina oro har ez da eskuinarekin eta efektoarekin biparetak egiten zalea den pilotaria. Baina aurrekoan sakean ikusi genuen, eta hor Altunari sekulako zalantzak sartu diezazkioke, batez ere partida hasieran hor pilotak azkar daudenean, eta hor Altuna apur bat despistatzen bada kontrapausoan oso zail izango du pilotak erantzutea, eta erantzuten baldin badu ere oso behartuta erantzungo du. Beraz, partida hasierako sake horiek interesgarriak izango dira, eta hor Lasok abantaila behintzat atera diezaioke. Jokinek berriz aipatu du erabakitasunez jokatu beharra dauka, baina batez ere Unai Laso alde batera eta bestera mugitu. Lasok ere noski hori egin beharra dauka, baina oinetara jokatzen badio iruditzen zait gehiago irabazita eduki dezakela Lasok Altunak baino, ez da. Ikusiko du zer gertatzen den, bi izar handi elkarren aurka, eta bustiko naiz, ohiko moduan bustiko naiz, eta kasu honetan, esango dut, Jokin Altuna ikusten dudala favorito, partida oro har irekia ikusten dut, ez dut favorito garbirik ikusten, baina bat esan behar baldin badugu, Jokin Altuna izango dela esango dut, ea zer gertatzen den, partida benetan interesgarria izango da, inolako zalantzari gabe, alde horretatik, eta zer gertatzen denala ere, arratsaldean izango duzu ziur aski, hemen kirolunean analisia, goizean ez duzu izango, arratsaldean, eta ea zer eskaintzen diguten bihar gainera, gogoratu Binakako San Fermin torneoa ere hasiko dela, naiz eta partida horren analisia ez duzuen izango, atarikoa eta pronostikoa ere bihar izango dituzue. Hauxe beraz, esan beharrekoa, ea zer gertatzen den, bihar izango baita
Lauterdiko San Fermin torneoko finalerdia esan bezala, Unai Laso eta Jokin Altuna eta Unai Laso, Nafarroaren nor baino nor gehiago jaialdia goizeko 11etan hasiko da bihar San Fermin egunez.